19. mendearen erdialdean, erromatar garaiko marmolezko eskultura bat aurkitu zen Iruña Beleiako aztarnategian. Eskulturari eskuineko eskua, burua eta oinak falta zaizkio, baina tolestura vertikalez betetako tunikak jazten du. Gainetik mantua darama, enborra eta besoak biltzen dituena. Hainbat ikertzaile saiatu dira pieza hori identifikatzen. Zere jainkosa izango da? Uzta, nekazaritza eta ugalkortasunaren jainkosa erromatarra? Ez dakigu. Moda edo janzkera, historikoki komunikatzeko eta bereizteko erabili izan den lehen hizkuntzetako bat da. Erroman, emakume aberatsak zetazko jantzietan biltzen ziren, irudiari volumenak eta argitasuna ematen zioten tolesdura oparoak marraztuz, eta ezkutatu edo erakutsi egiten zuten Afrodita eta Dione eskultura talde honetan bezala. Imation eta txitoiakin jantzitako bi emakume irudikatzen ditu, eta ematen du oihalak bustita daudela. Teknika horrek emakumeen gorputza ikustea ahalbidetzen du, ura biluzteko beharrik gabe. Baina gizarte guzietan erabili dira tolesturak eta volumena modaren arabera, eta egin dira artisau erako soineku esklusiboak elite bati zuzendutako oihal garesti eta ezoikoekin. Cristobal Balenciagaren lanen kasuan, Espainiar pinturaren maisu handien eraginez, moda artelan bihurtu zuen. Volumenak eta formak sortzeko izan zuen trebetasuna harrigarria zen, jantziei akabera perfektua emanez, ia eskultorikoa. Izan ere, jostunaren jaioterrian volumenengatik eta tolesturen harmoniagatik nabarmentzen diren jantzi ugari kontserbatzen dira. Argi dago, erromatarren garaian zein gaur egun jainkosa edo dama dotorea izan, janzkera gai dela kolektiboaren aurrean definitzeko eta besteen begiradaren aurrean berrinterpretatzeko.